Eta beste lagun bat agurtu behar dugu gaiz aldatuta. Euskal Sagardoa jatorri deiturako sagar bilketa hasi da eta iaz baino usta txikiagoa espero dugula esan digute xehetasun gehiago emateko. Gurekin dugu Fruitel elkarteko presidentea, Maider Lopetegi. Arratsaldean. Arratsaldean, Maider. Maider, egia alda irakurri duguna iazkoa baino usta txikiagoa espero dugula? Bai, aurten aurreikusten da joazkaren erdia inguru bilduko dela. Erdia, Bai. Desentez gutxiago da hori? Bai, sagarran ezaugarriten arren nagusitako bada, 2 urtez behin ematen duela eta aurten tokatzen da, urte pobria, urte eskaxa tokatzea aurten, eta aurten horri gehitu behartzaizko baita ere, eguraldia gontxe jarrun dezuena izketan, aurten sagarrak hotza behar izaten du neguan, eta ordu beharraina, ordu gutxi, ordu hotz horiek ez ditu udaberria ere ezberdina izan zen, beruak hasi zituen, loraldia ere oso irregularra izan zen, eta horrek eragiten du baita ere, ondoren sagarra ere irregularki etortzea. Da horri gehitu behartzaio, udaran intzitun eguzki golpe horiek, sagarra toki askotan, euskia jozun lekutan, ondatu intzen. Baina, baita ere esan berda, euriak sagarra handitu arazi digu, eta orduan, hasiera baten ikuste zen horrein baino, pixortxe bat gehiago izateko esperantza badeu. Eta uzta txikiagoa izaten denetan, azukre gehiago izaten du sagarrak? Bai, normalian azukre gehiago izaten du sagarrak, orduan, konpensatzen da pixkat horrekin. Gero sagardo gileei, lana errestu edo zaildu ez dakit hori ja behaien sistemak izango dituzte, baina sagar uzta txikia danean normalian azukre gehiago izaten du sagarrak. Orduan esan dezakegu hala ere, kalitatea ez dagoela arriskuan, ez da? Ez, nik esango nuke azkeneko euri hauek sagarra handitu dute eta orduan asko lagundu du. Iraila izaten da bilketen jaiak eta sagar biltzearen jaien hilabete izaten da, ez da? Bai, museoek eta sagardogileek, olako jai ezberdinak antolatzen dituzte, herritarrei sagarraren mundua, sagarraren lana, ezagutarazteko, gero sagardua sagarrarekin iken da, orduan, prozesu hortan gerturatzeko herritarrei. Eta jendea hurbiltzen alda? Bai, jai giroan antolatzen danean nik uste jendia gustatzen zaio, jai giro hortan, eta aitzeki horrekin, aitzeki poliki izaten da, sagarran lanak eta sagarraren nondik norakoa erakusteko. Orain, sagardotegien atariak nola irudikatu berritugu? Sagar mendiak egin egongo dira atarietan? Bai, ontxe ja zita batzuk eta beste batzuk astear, eta toki askotan biltzen, gure etxean adibidez laizte hasiko gera, urrengo asteukaeran, baina baserritarrak ere danak lanian, zakuak preparatzen eta sagardozaliak bataian sagartontorrekin. Garai hauetan bereziki urduri egoten zarete, ala urduriago egoten zarete sagarra haunditzen eta ontzen ari den garaian, bilketan baino? Haunditzen eta ontzen ari den garai hortan ez da zer gure esku gauza gutxi, eguraldiai behira eta horri izatea urduritasuna, baina biltze garaian ebai, ze jendea behar dezu, sagardogileak esateizun egun konkretu hortarako bitu behar dezu, eta sagarra ekoizte deuna batzuk bazertak txiki geha, beste batzuk handigo geha eta txikiak dian horiek, etxe inguruko jendea libre hon behar du, eta handigoa dianak lan horietarako langile bila ere ez da erresa. Eta nik uste sagar bilketa garaia igual urduriago eteko sasoia dela guretzako. Urte guztiko lanan emaitza hor jasotze deu eta hor ikusten da baita ere. Zein da zuri gehien gustatzen zaizun sasoia? Hau urduri egotean sasoi bada, baina politienare, gure etxean oindikan zagazti gaztia ditugu, noindi produkzioa handian ez geha sartu orduan, gure bilketa oindikan da lehengo eran, lagunekin eta familikoekin, eta bere izkerra, gero bildu eta festa izatea berriketan eta kontuak eta afari meriendak eta pixka lehengo legezarrea. Eta noizko bukatuko dituzu orduan zuen lanak, gutxi gora bera? Orokorrian nik uste urria erdia bukaera aldeako bukatuta egongo diala. Bai, orokorrian. Beraz, aurtengo sagardoari buruz zer esango dugu, nolakoa izango da aurtengo sagardoa? Hori ikaragarri gustatzen zego guri hori galdetzea. Aurtengoa nik uste ona izango dela baita ere, sagar gutxigo dao, azukre gehixeokin, baina nik uste asmaduko dutela gure sagardogile gure gustoko sagardua egiten.
Anabel, zu bazara? Ari naiz pentsatzen, berak esan du, ekoizle txikia direnek eta lagunekin eta familia artean egiten duzuela, eta hori oso momentu polita dela, gogorra, baina polita, horretara joanen itzateke gustora, bai, hori ezagutzera eta giro hori bizitzera, bai, gustora joanen itzateke. Ez dakitola irikitzen duzuen ere, bai, edo bakarrik egiten duzuen ezagunen artean, edo... Gure kasuan, guk lagunen inguruan zabaltze duz, egia da baita ere, klaro, antolatzen zu, baina eguraldian menpe zaude. Orduan esaten zu, azteukara hontan ningo deu, eta, zu etxean, zaiatzea prestatzen, sakuak, otarrak, amar datoz, material dena eukitzen, da gero igual, kriston euritian, lagunak ez dituguzu jartzen euritian lanian, baina bai guretxian zabalik egoteia da, nik uste beste toki askotan atia joezkeo gustora, baskarian truke gustora. Agian eginen dugu kaskas egunen batean, Posik. Eta momentu honetan, eguraldiaren aldetik demagun, zerk ondatu lezake sagarra edo bilketa? Guai momentuan, ondatu lanak zaildu. Osa, sagarra bere prozesua indadu, ontxe heltzen da, zenbait klase batzu lehenxeago bestia berandu iso, baina sagarran prozesua inda da. Horain, kaskabarra gogor batek eluke ondatuko esate baterako? Zatartuko luke eta zikin dut hori da, baina zagarra zagarraren zukuai edo bere propitatiei ez lioke oinolako kalte ikeragarririk aningoz. Kaskabarra da arazo bat loraldia da honian edo zagarra txiki da honian. Aurten hori izatea, arazoa hori izatea. Guain, lanak zaildu. Lehorrian inberrian, guztian inberrian. Zuk uste duzu, sagardoaren mundua, ari dela pixkanaka edaria bera prestigiatzen edo ematen ari zareten pausoiekin ari zaretela lortzen zorzaion balio hori ematea? Hortan ari geha lanian, batetikan sagardoari eta baita zagarrari. Zagarraren munduan lan asko ari geha iken zainketan, tratamentutan, modu etxai asko ditugu. Eta, zagarrik ez baldin badeu, bertako zagardoik ere, zaila eikia eta zagardo zaliak lan handia idia egiten, bere azkenian guzti horrek kostu badu eta bere lekuan jartzen, bere posizioan jartzen. Barkatu, zinemaldian gaudela probestuz, sagardoa oso Euskal Herriko produktu bat da, oso gurea, baina zinemaldia hemen dagoela probestuz, ez duzu ez zehose berezia egiten zinemaldiari begira? Beraien koktel horietan ere sagardoa... Izan behar luke, beraien koktel horietan sagardo txapelgorri hori egotea zilegi litzake, bai. Nik uste txotxa gustatuko litzaiekela, Bai, ez da? Txotxa beti, kanpotarra beti gustatu zaie, guri ere bai eta kanpotarra ere bai. Ez da, saiatuko gara, Barden eta Blanchet eta Tip, eta horiek guzti, bideo horretetik. Errezil zagarrak erakusten. Hortxe pixkanaka eramaten ditugu. Eskerrik asko Maider Lopetegi hemen izateagatik eta urte ona izan da ella, zuentzat eta guretzat ere, bai. Hori da, eskerrik asko. Zorterik onena, bilketa. Eskerrik asko. Zorterik onena.